Gamelu. Hola, le damos de nuevo la bienvenida al Centro de Desarrollo Computerizado de Aperture Science. Esperamos que su breve estancia en la cámara de relajación fuese de su agrado. Se ha procesado su espécimen. Comencemos ahora con la prueba en sí. Pero antes, déjeme recordarle que aunque el objetivo de las actividades de desarrollo personal es divertirse y aprender, podrían producirse daños graves. Por su propia seguridad y la del resto, por favor, procúrenlo todo. Por favor, botón de fallar, muchas gracias de fallar. Tan fuerte. El portal se abrirá en 3, 2, 1. Kaixo, Gameluzale Mateok, ongi etorri saio berri batea. Ni ilargi nauzue eta gurekin Tasio. Kaixo ilargi eta kaixo ikusuntzuleok. Zemuz geha? Erki esan berko ez? Joku berri bat, programa berri bat, Bai, eta gogotxu gaurkune? joku interesgarria eta Oso. gomendagarria. Bai, esango aldeua. Portal, Hoi da, edo Pearl. Ogo zagin nola, en inglesez. portal esango du. Eta zein da garatzaile estudioa? Ba gaude engune, Valve. Valve. Valve edo Valve. 2007an atezan joku hau, eta gaur egun plataforma askotako dago eskuragai. PC, PlayStation 3, Xbox 360, Nintendo Switch eta Androidek ere badago, eta pentsatzen gaina prezio merken lortzeko aukera izango ala. Bai, zeia urtetxo batzuk baitu. Bai. Bai. Bertan, lehenengo pertsonan jolasten den buru hausgarri edo puzzle jokoa dela esan dezakegu. Protagonista Shell da, eta, neskatxa hau laborategi batean esnatzen da, ze gertatu dala ez dakila. Eta laborategi... Neskatxa, nik irakurriet 30 urte dauzkela. Emakume? Ez dakit nun baiten irakurriet, bai. Igual, neskatxa esan da, ez zaio guztauko. Shell, Agian ez. hola. Galdetu beharko genioke. Neskatxa. Ze iritzi Shell honei buruz? Neskatxa edo emakume? Pertsona honek. Pertsona hau, laborategi misterioso edo futurista hontan esnatzen da, eta, jokalariok Shell izan da zein behar dugu. Sala bakoitzeko desafioak garatu, portalak sortzen txun dispositibo bat erabiliz. Portalak sortze ditu, tramankulu honek, batetik bestea saltu itezu, portalak toki desberdinetan ireki edo jarri ditzazkezu, eta hola, sala aurra egiten duzu, puzzle kontua da, buruai ematia. Bai, oso kuriosoa dauken mekanika hori, gela bakoitza pasatzea kontua, eta baina pasatu zula, urren zentratzea, ezin da berrizatzea egin. Hoi da. Eta portalan kontua da, ez, asuntoa da, oain ikusentzulen batek ez balin bau jokau, pixkat izorratu ingo jokoa, esplikatzen mekanika, historia eta dana. Orduan, ikusentzule, oaindik ez bazo joku honta jokatu, gelditu bideoa, Kieto utzi. jokatu, eta berriz etorri bideora, baina Oida, gaur eta bertan utzitako dana, tokitik jarraitu ikusten. gaur bertan indaik ez du dana, lasai. Bai, zeguk egun batin bukau genuen jokoa, rirrau, manimano jarri ginen da. Bai, bikin gero azkarra gozoaz, bina erten pentsatzea, eta Karo, bai, bat jokatzen nahi danen besteke, oto ikusteo, hoi da. Hombre, esan behar da, zu ataskauta zinala, eta ni hasieratik hasi nintzen, gaina nik ez nun jokoa ezagutzen, eta kostazitzaidan, harrapatzia nola zigun portalen asuntua, Kostazitzaidan. Gainea, karo, lehenengo salak tutoriala dira, normala den bezala, pixkat esplikatzea izu nola funtzionatzen duen, eta kriston parra bota genitun zenik bug bat eukinun, halako baten portal batetikan egan atera nintzen, oraindik ez dakigu nola, eta gainea, xuxen, atera, salatik urrengo salara juteko atea, xuxen agertu nintzen, egan, ze parra bota genitun hor, ze hoixe. Esaten nun, pasatu eta zuk esaten zenin, baina nola pasatu du, zein dezu pasatzeko tani, jokun mekanika basiko bat esplikatzen zuen gela zan, Bai, eta... a la torera salta uno, venga. Eta orduan ez den, gaizki jongo asuntoa, ez balin hori ulertu nola zan, Urrengo etorkizunen salak- problemak etoreko ja. Bai. Eta kostazitzaidan ulertzea, baina triste parrak. Eta zeharro, sala bakoitzak garaituta, zeharro. Bai, Eta azkenian pasatu gendun,
Askotan, olako jokutan, graxoxo izateana da, ataskatzezeanen, gehienetan izatea euskeri bat, detaile tonto bat etzeana konturatu, eta nik lortu nun, zu ataska uzinan sala hoi garaitzea, baina aurreago ataska hoi nintzen, eta orduan zuri otu zitzaizun nola pasatu, eta azkenen afaltzeko hola etenaldi txiki bat ingen duen, pinon geho jarraitu ingen duen, eta bukaerara arte. Rau. Bai, eharra izan zen. Bai, gaina, bukaeran Ona. gauzak aldatzeia historin eta interesante jartzea kontua. Bai. Eta hoxe, esan dezakegu jokun funtsa dela, sala aurreain, esnatu zen laborategi hortatik eskapoin arte, ez? Pixka jakin Bai, hori da, azken feinen laborategi mukoa da, eta gela bakoitza zuretzako prestauta dago, zuretzako prestautako puzle bada, historin bertan egola da, ez? Eta, nahiko sartzezea personaje horren azalen, edo historia gero pixka komplikatu da, baina akaso bigarren aldiz jokatzeko gehiago ulertzea. Eta horrek asko barneratzeizu, murgiltzeizu. Hori da, bai, dana oso, ez da nola esan, oso garbi ezela da, ez? Bai. Paretak txurik daude, gero elementu gutxi daude, eta hor da honakin, inberazo. Bai, iruditzen duda dakazu, esperimenton bat indeten aidean zurekin, edo zu proatan jartzen. Hori da. Eta hortxe, pixkat, egia esan gaina, engantzatzen dula, ze jakin nahi dezu ze gertatzean hemen, ez? Bai. Ze hain nahi zen meniten, ze gertatzea, zer dia puzle hauek, zergatik aideate nahi proban jartzen, orduan, asko engantzatzeu. Bai, eta jokua komplikatzen di joan einen, historia ere komplikatzen di joa, eta... Hoi da. Historin sartuko gara pixkat? Bai, nik galdetu nahi nizun, zatik gustatu izun jokua? Nik... Hola, gehien sartuko zenutena. Nik lehenengo bigarrena joko nun, esan berra duket. Ez da gomendagarria, alrebesitea hobeto da, baina bigarrena joko nun lehenengo, begiluzeko paritu zian jokua, PlayStation 3-ako, eta ni hasi nintzen jokatzen, jakin be zeintzan jokun funtsa tola, eta zurentzea. Eta ni flipau ginen, hasieratik flipauta gatu nintzen, portalan asuntokin, da ulertzen pixkanaka, burua uste, ostia, baina noa juna, Bai, esan behar dugu gaina pixkat investigatu deula, eta portalen asuntoa ez dala originala. Bale, baina hori gero gotziko dugu, ez? Bai, bale, segi. Nik esan nahi nukena da, historia esplikatzen sartu horretik, Valven jokua da, Valvek, Steam sortu zuen, ez? Steam denda digitala sortu zuen, eta joku gutxi inditue. Eta indituenak oso entzutetxu dira, eta bakigu game irauntzin oso zale, jendez oso zalea da hola, bai Valvena eta bai Portalena, ez? Eta Half-Lifeena noski, azkenean ez dakit spin-off deitze zaion, baina, Half-Lifeen historikin... Bat eta bian erdi parten da hon historioa den, ez ote den. Bai, desberdina, baina histori horrekin, mundu horrekin lotuta dago, ez? Hoi da. Eta hori, beste gabe, bideo ontaino iritsi bali mazeate, ez dutuko zuen, ezkeo game irauntzia Euskal Bideojoko zalen komunidadea. Baina ez dut ezpazue, bazpare, hor da hola bai webgunea, gameirauntzia.eus. Jarriko du hemendik. Eta gomendatzeko noski, Telegram taldean sartzea, Euskal gainontzeko bideojoku zalekin, Bai, zaleak baldin bazeate bideojokutan eta ez bade zaudete dauneko taldean, sartu. Bai, Discord badago baita. Baita, Minecraft baita badaukate. Onartu nahi dut komunidaden aurren inoiz ez dutela ulertu Discord zer dan. Eta behin zaiatu nintzen ustez zurekin, Discord jartzen da ordenadorea... Desastre bat izan zen, zuzeneko bateako. Nire ordenadorea ezinen gehatzen zen, da, ez da inoiz ondo ulertu Discorden asuntoa zer dan. Zaiatu da jendea esplikatzen, baina... Berdin gatu zea. Uste zarregin, naizela hor, gatazkauta gaun ez da. Eta, historikin sartuko gehaz, edo esan nahi duzu beste joko baten oinarrituta hola, Narbacular Drop izeneko jokua. Nahizun bezala. Numait idea hortik hartu zuen, ez? Bai, badirudi nahiko joku xarra dau, eta bertan printzesa bazea, mazmorra batzutatik ibiltzezea, eta badirudi mazmorra batetik bestea, baita, portalen bitartez ite dezula salto. Eta hontan oinarritu omentzian, edo kontzeptu hontan oinarritu omentzian gero portalen sistema edo mekanika itxeko, beraz, originala ematen du hasiera baten, baina hain originala ez da. Así que berezia da.
Esan Nik hori ez genezake, nekin. existitzean gauza guztik daudela beste zerbaitetan oinarrituta. Bai, edo antzekotasuna dakate, edo bai, da honeko da naina. Beti baduzu ze. Bai, kalamidaden bat oine. Bueno, kontua da, Bai. ez dakit zuk esplikako zuen honik, bion artean. Venga, botazu, hasizu. Kontua da, laboratorio honek izan hau Aperture Science. Nola esatea? Science. Science. Eta hau bai lotuta dola Half-Lifeen historiekin, ze Half-Lifeen historien Black Mesa izeneko beste laborategi badago, eta nunbait hauek elkarren kompetentzia dira, holako zerbait. Aperture Science hau kortinak egiten zituen enpresa bat zen, baina nunbait zientzia izena jarri zian izenen, kortinak hobek ziala esan nahien bezala. Eta, bueno, ez dakit ondo nondik noa, baina bapaten portalak egiten hasi zian. Hori, historia irakurtzen ditu nahiz da. Interesgarria benetan. Zuen momentutan iritsigea kortinetatik portaletara, agian kortinak lehiok tapatzeko dira, lehioa portal bat izan daiteke. Bai, bueno, momentun baten portalak egiten hasi zian. Erlazion bat topatzeatik. Eta momentun baten, behien portal asunto eta laborategi horren kontrola, GLaDOS izeneko inteligentzia artifizial bati eman zian. GLaDOS, Genetic Lifeform of Disk Operating System. Hoi da, bere izenak, hoi esan nahi du. Bai, GLaDOS zoroa. La inteligentzia artifizial nahiko lagunkoi bat bezala sortu zen, baina gero problemak etorri zian hortik. Bai, gauza da, GLaDOSek badirudi, GLaDOSi, badirudi lau nukleo jarri zizkiotela pixkat kontrolpean mantentzeko edo ez gaiztotzeko. Oso bereziak dira lau nukleo hauek, lau nukleo dira bat lehenengoa esan dezakegu moralitate nukleoa dela, edo moralitatetasun, nola esango zenuke? Moralitatetasun edo moralitate nukleoa? Ez moralitate, Moralitate. Moraltasun nahi bazu, baina. Bale, bai. Moralitate nukleoa lehenengoa, bigarrena jakin minan nukleoa, hirugarrena oso berexia da, tarta nukleoa da. Jokuan jolasten zoazen einen, askotan GLaDOSek, esan behar da zu, astezanen jolasten, ez teula mintzatu, GLaDOS lagunkoia da. Bai. Zurekin dago, esan tartekaula umore iluna du, eta, tartekaula graxien bat soltatze izu. Jatorra, hasieran. Baina, laguntzeko da horrez. Piskat esan itezan ditu noruntzun, segi aurrean, animatzen zaitu. Piskat ahots zoroa aukeola, autotunekin bezala. Bai, berexia da. Piskat robotikoa, bere ahotsa, bea bezala. Inteligentzia artifiziala da. Bai. Eta gauza da, beti motibatzea izula aurrea itea, ze esate izu GLaDOSek bukatzen duzunen edo sala guztik menperatzen duzunen, tarta bat izango dezula sari bezala. Eta berezia da, ze tarta hau jokun jarraitzaileen simbolo bezala bihurtu zen. Eta memeak daude baita. Esaten dutena, pastel hau gezurra da, edo el pastel es mentira. Bai, ze GLaDOSek esate izu bukatzezunen lortza balin bazu gela guztik pasatzea, gero pastel bat izango ezula, sari modun. Oiga. Eta berezi eritu nau ze, saioaiteko informatzen den bilela, nondik zetorren ideia hau edo azaltzen da, eta esateue, zeudela danakor, imaginatu ez? Garatzaileek bilera baten, bilduta mai erraldoi baten ingurun imaginatzitut gaineanik, serio, posit pila batekin, eta esan zutela, ze jarri dezakegu, o ze eman aldiogu jokalariari sari gisa, edo ze jarri dezakegu ez? Eta kriston isilunea egon omentzan, eta halako baten batek esan omentzon, denai gustatzen zaizkio pastelak, eta hortik erabakizuten pasteloa jartzea. Bexia da, gaina pastelau existitzen da, badirudi, behaien ofizinetatik gertu daun gozoden da bateko pastela zala, eta behin jokoa irten da geho, kriston arrakasta pastelik salduenetakoa da, dendakoa. Pasteleri horrek arrakasta izan zuen, gero, jokoa batik? Pastela bai, bertako salduenetarikoa izan omentzan gero. Izango da. Bai. Nundo? Irekita jarraitzen baldin bau? Nungo dia Valve? Ez dakit, ez dut behitu, ez dut gehiago investigau. Izan leike. Behituko dugu nonda, behituko dugu.
Ta jungo gea. Esango izugu, antolatuko irtera. Selfie bat jarriko dugu gero. Pastela jaten selfie bat jarriko dugu. Imenantxetik irtera antolatuko dugu, autobusa, Pastela jatea, juteko. Portaleko pastela. Ideia bikaina, Ni gustatzen hau. Bai. Gaina txokolatezko amateu. Jarra. Nun gindoa zen? Tarta hori... Bueno, bai, hirugarren nukleoa da tarta, eta laugarrena... Kontua asko kontatzen lehen buia bukera kontatuko Bai, dula eta bai, baina, ez da komeni, ez? Arrazoi. Joko 16 urte dauzke, gaina... Bukaera ezin dugu kontau, gola jata kontau, ez? Bale, orduan laugarren nukleoa... Sorpresa. Bai, sorpresa bukaera, gero, bigarren ator, Portal Bai. Bire... Kristonak dira bi jokuk, ni komendatzi zuet berezik, pasada da. Bai, eta nik uste gaina... Spoilerrik ere ez da hola, jolaste zuzen egin berdin daude sorpresak, berdin atentzioa ditzizu jokuak. Bai, azkenen aurreko jokutan aipatu duen bezala, eta jokuntan oindik handa gehiago importantea, historiara importantea, baina gela horiek nola pasatzen dituzun, da mekanika, jokagarritasun edo bai, kontzeptu hortan dago bere fuertea. Bai, olako jokuak gustatu behar zaizkizu, bestela. Bai, pixka pentsatzeko jokuk dira, bai. Hoi da. Erra da. Bai, nik uste jokuko honen anetzako, da puzzlek sortzen duten erronka, eta gero nola itezun aurrea pixkat pentsamentu logikoa erabiliz, buru haustiak ebatziz, esan duen bezala portalan mekanika, ez da hain originala, baina oso interesgarria da, narratiba erra da, GLaDOS bikaina da, GLaDOSekin dituzun elkarrizketak bikainak dira, Bai. Bueno, berez gure pertsonaia mutua da, GLaDOSek hitz egiten du denbora guztien, oso graxiosa da, oso. Kriston pullitak botatzeitu papaten zure laguna da, papaten ez, gero berriz bai, oso graxiosa da, piskateroa dago, bai. Artifiziala izateko... Bai, oso gora beratxua da, bai, ointxe santzu egia, oso. Bai. Gero, baita, nei asko gustatu zitzaidana da, zonalde batzutan, gela guzitan dakazu hasteko kristal bat, bertan ezin dianak portalak ireki, eta ematen du kristal horietatik jendea beira dakazula. Ez tezu inoiz inor ikusten, baina horrek emate izu sentsazioa de zer naz, esperimentu bat naz. Beida aidia zuen onbaitetik, vigilatzen aidia zuen, nahi dezu nigandik atera, ez? Eta horrek asko engantzatzen du. Ze jakin minoi joku guztintzea ardakazu, sala guztitan esango nuke daula olako leio bat, eta oso berezia da hoi. Eta gero baita pila bat gustatu zitzaidana da bapaten deskubritzen zula sala batzuk bigarren, zonalde izkutu bat bezala ez dakatela esan dezakegu. Bapaten salan bestaldea bezala topatu dezakezu eta hor gauzak daude idatzia paretetan eta esatezu hau zer da. Norbaitek idatzi du, norbaitzuk idatzi dute. Hor jartzeu The pie is a lie. Hoi da, bai, tarta gezurra da, hor jartzen du. Gauzak daude utzita, jendea bertan izkutatu egongo balitz bezala eta gero martxain bertatik. Zatezu, hau dana ze? Daulako iruzpala augela daude, gutxi, baina oso interesgarria da topatzi dituzunen, gaina, izkutuan ere ez daude. Baina horretanak nik uste asko engantzatzen dula jokura, ez? Jakin minoi asko sortzeu eta gaina mantendu ite izu. Bai, galderak sortzek zizu, bai. Bai, eta orduan da gogo gehiago jartzeizu. Nik uste horregatik bukatu gendula, Ze gaina gero entre ditun giroak eta aiba zeidan pasatzen eta... Bai, kontuatu bai pasatzen zuen, bata gaina motza portal bia luzegoa eta... Bai. Eta hola ixe? Baldeu, besik egin bateo. Bai ez, botako dugu gaurkune pixkat saioa amaiera emateko. Gaurkun dakarkigun besikeia, nola ez Still Alive abesti ikonikoaz datza. Mintzatu behar gendun abesti hau, brutala da, entzun ez baldin badezue entzun. Eta... Bai, kreditutako kantua da, Hori da, jokua bukatzen denen entzuten den abestia da. Gainea GLaDOSek abesten du, eta abestia ingelesez da, eta ulertzen ez baduzue, ikusi edo entzun abestia eta jarri subtituluak
GLaDOSek abestian abesten duna baita ulertzeko, ze brutala da, oso ona da, oso graciosoa da. Eta pentsa, hainbeste arrakasta izan dula abesti honek, rock band bi jokuan daola. Gitarrakin, bateriakin jotzeko, iritze zait kristona, ze berez ez da rock abesti bat, baina olako arrakasta eukizun abestia, egia esan brutala da, ulergarria da arrakasta izatea, oso. Baita bikoare, bi portalien bukerako ere pasada. Atentzia dituzen sanun, kontxo, rock band bian daola. Eta nik uste bat aitzakia bezala sartu dugu bere xikeian abestia jartzeko, eta denon arten saioa abestia entzuten bukatzeko, brutala dalako. Eta gero atentzia ditzen du, nolatan olako arrakasta eduki du rock banden sartu dutela abesti bezala. Bai, zein da kompositorea? A ber, esango izut. Ze zantzenean gaina kompositore horri... Bai, Jonathan Coulton da. Bai. Eta nola zan histori hori bea Half-Lifeen zalea zala edo? Bai, hoi da. Esan ziotenen eiteko abestia portalentzat, baiezko esan umentzun, batez ere Half-Life jokuen oso zalea zalako, eta horrengatik esantzun batez ere baiezko emantzien abesti hau sortzeko. Kriston abesti entzun, dana ondo atezan, Bai. Eta hola emango jogu bukaera gorko saioa. Baina joku dokun musika bakarra, ez? Esango nuke baietz. Bai, ze bestela goatuko ginen. Ez do, azkenin laborategian esango nuke isiltasuna da hola, kenduta zure pausuak eta tramankulu bat hartzezunen sortu dezaken soinua, botoiak. Bazen momentun bat, ustez, nola zen? GLaDOSek musika jartzen zizula, oso zeba zen momentu utxon bat, hola. Bai, baina bestela orokorren, baina bestela orokorren esango nuke laborategiko isiltasuna. Bai. Hola, xe? Bai, abestia entzuten bukaera emango jogu joku bai, eta... Entzuneko, Beste jokuren batekin, betikoa esaten dugu, Bueno, betikoa, hemen emateo 10 urte da ematzugula bain gamelukin. Jokun bat edo proposatu nahi baldin bazue, esan, aipatu, mintzatu. Bai, hor zuen komentariok eta, eskaerak. Hoi da. Zuen valorazioak eta esperientzik. Espero dugu gustoko jada honeko, zenbagarren saioa dakago, 3. ez? 3, Hoi da. Ja laugarrenare burun, iteko asmotan, eta espero dugu gustatzea, gustora entzutea, gure jardunak. Eta hola xe, ikusen zuleok, ondo izan eta laster arte. Hurren arte.